Bueno, kaixo berriro entzule, gaurkoa gure Etxegorria podcastaren laugarren saioa izango da, eta Paul Urkijo izango dugu gurekin, baina gaurko gonbidatua aurkeztu baino lehen, gogorarazi nahi dizuegu zein den proiektu honen helburua. Etxegorria podcasta Txago Komunitate Sareko proiektu berrietako bat da, eta helburua da auzoko jende ezberdina ekintzetaz eta egiten dugunaz ohartaraztea, eta horretarako urte hasieratik gaude elkarrizketa ezberdinak egiten. Beraz, ongi etorri, Paul. Eskerrik asko. Bueno, Kiobak esan duen bezala gaur daukagu Paul Urkijo gurekin, Arabako zinemagintzako zuzendaria eta gidoilaria. Eta bueno, egia da auzoan denbora asko pasatzen duen pertsona dela ere bai, eta orduan horregatik gonbidatu dugu gurera. Beraz, honekin lotuta, zergatik, hori elkarrizketatu bakoitzari eskatzen diogu auzoko toki bat aukeratzea elkarrizketa egiteko. Eta zuk zergatik aukeratu duzu toki hau edo inguru hau? Ni berez Indartsu tabernan eskatu nuen, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidatzagatik, plazer bada. Baina, hori, aurrekoan komentatu genuen Indartsun egitea, ze hor pasez ditut ordu asko, baina ja egin duzue beste programa bat bertan, eta orduan, hemen ere ordu asko pasa ditut, lagunekin, gaztetan, inkluso poteak hartzen hemen, eta, eguraldi polita daukagunez, zergatik ez hemen. Oso ondo. Eta, badakigu auzoan jaioa zarela, ez? Kontatu digute toki ederren eta Koldo Mitxelenan ikasia zarela, baina leku hauetaz gain, baduzu ikasketa gehiagorik? Fakultatean, Leioako fakultatean arte ederretan ikasi nuen, eta jazta. Horiek dira nire 3 penitentziak. Eta nolakoa zen auzoa gaztea zinenean? Aipatu duzula hemen pasatzen zenituela orduak eta? Bai, gogoratzen naiz, ni toki ederrera joaten nintzen, eta justo hor hiria amaitu egiten zen, hor zegoen muga, eta bertan kilkerrak eta igelak eta harrapatzen genituen. Eta oroitzen dut, orain bezala parkea asko zegoela, eta beti geundela kalean, hemendikara, eta, egia da, gogoratzen ez hemen ez handik, bazeudela halako sekuela batzuk ja ez daudenak, eta hortik igotzen ginen, edo badaude, eta moztu indizkiete adarrak edo ez dakit, baina gogoratzen ez, goraino igotzen ginela eskeiera bat izango balitu bezala. Eta, hemendik asko jolastut, ere gogoratzen naiz, bazeudela halako seto batzuk, igual ja ez daudenak, arantza batzuk zeuzkatenak, eta hor jeringiak eta ikusten genituen garaia hartan. Zelako garaia. Kontuz bai, baina, oroitzapen politak. Eta horrekin alderatuta nola ikusten duzu gaur egun auzoa? Ondo, egia esan ondo. Gainera, Gasteizko beste auzo batzuekin konparatuta bizi handia duela uste dut. Ni justo orain Pilarren bizi naiz, hemen ondoan justo, eta nabaritzen da dendak irekita jarraitze dutela, bai bertako, bai etorkinak daudela, ez? Jende gaztea, ez dakit, nahiko bizirik ikusten dut. Zer baldintzatzen du horretaz, komertzioetaz bai, igual justo hemen Gazalbiden ez daukagu komertzio handirek eta hortik izten ari dira gero eta gehiago, baina zer guzti duzu baldintzatzen du? Igual da justo barruan dagolako eta ez delako ikusten. Ja, bai, baina orain lonja asko daude horrutxik. Hori zerk ematen dio bizitza hori, nola bultzatu dezakegu auzoaren bizitasun hori? Hori gobernutik badago egiteko zerbait, ez? Dauden lonjak eta garestiegiak dira, orduan hor ekimenak edo enpresa berriak sartzeko eta zaila dago, ez?
Eta gero, nik uste dut hori, zuek bezalako jendea igual, olako ekintzak egitea, edo ekintza hoiei, espazio hoiek ustea, ez dakit. Baina, importantea da, nik uste alde batetik politikoekin hitz egin, eta gero auzoaren artean ere hitz egitea ere. Bale, pues, sartuko gara orain pixkat zure ibilbidean, kontatzeko motz noiz hasi zinen zinemagintzaren munduan, noiz hasi zinen honetaz interesatzen, non hasi zen zure ibilbidea laburmetraiekin edo gehiago pelikula luzeekin. Bueno, ni berez, txikitatik gustatu izan zaizkit pelikulak, baina enuen inoiz imaginatzen, esamesten, zinema zuzendari izango nintzenik. Ni beti izan naiz ipuin kontalari, marrazkilari, fantasilari, ez? Eta, asko marrazten nuen, nire historiak kontatzen dituen erabatean. Eta ikasketak amaitu ostean, nik batxiergoa, zientifikoa egin nuen, hasiera batean, ez dakit, informatikan sartzeko, igual ordenagailuen bitartez zerbait, ez dakit, diseinu grafikoa edo biojokuak edo zerbait, efektu bereziak, olako zerbait egiteko, edo ilustrazio digitala igual egiteko. Baina, batxiergoa amaitzen ari nintzenean, esan nuen, eski hau niretzako infernua da, ez dut, goratzen naiz, neuzkan optatibak zirela, matematika, fisika, kimika eta biologia. Eta imaginatu, hortik, batean gurasoi esan, ezin dut, nik arte ederrak egin nahi dut. Imaginatu, ez? Sokori. Zelako aldaketa. Bai. Orduan, hortik, arte ederrak ikasten hasi nintzen, hasiera batean ilustratzea izateko, eta komentatu dizkizudan, igual, arte grafiko digitala egiteko, edo dana alako hau. Eta bertan bagenukan ikasgai bat ikusentzunezkoa. Eta orduan horasi ginen, lagunen artean laburmetriak egiten, eta gutxinaka joan nintzen zinemaren lenguaia ikasten, eta aurkitu nuen arte hori nire historiak bolkatu nituen, ez? Zinemaren bitartez, barruan neuzkan mamu eta historia guzti horiek kontatu nituela tresna horrekin orduan. Karo, txikitatik, zinema maite, baina Hollywood, niretzako gustoko nituen filmak gainera, fantastikoak eta bar, beldurrezkoak eta bar, horiek kanpoan egiten ziren, beste planeta bazen. Eta urteak pasala, ikusten nola nik egindako filmak, lehenengo laburmetraiak, ja duela 20 urte baino gehiago hasi nintzen laburmetraiak egiten. Feedback polita zutela, jendeari gustatzen zitzaiola, eta nik pila bat gozatzen nuen prozesu kreatiboarekin, eta jarritzen nuen pila bat marrazten, da diseinatzen, eta zinemaren bitartez historia horiek kontatzen. Eta gutxinaka, laburmetrai, festivaletan, saria jasoz, diru pixka bat lortu hurrengo laburmetraiarentzako, eta bat eta gero eta bestea. Baina momentu batean nire burua ikusi nuen prest lehenengo filmuruz egiteko, eta hasi ziren 8 urte lehenengo filma altzatzeko, errebentar izan zen. Eta orduan hasi nintzen zinema zuzendari bezala bizitzen. Eta aipatu duzu ere ilustratzailea izan zarela, ez? Bai, nien naiz berez ilustratzaile profesional bezala mugitu berez. Eta egin ditut gauzak, egin ditut ipuin gaztentxoentzako ipuinen ilustrazioak eta bar, egin ditut diseinuak edo lagunen musika taldeentzako diseinu batzuk, eskatu dizkiat enkargo batzuk eta bar, baina berez nire naiz profesionalki horretan ez dut lan egiten. Hobi moduan, ez? Hobi moduan, eta gero erabiltzen dut erraminta bezala nire lanean. Ni pelikuletan marraztu egitut storyboard guztia, egiten ditut filmaren arte kontzeptual asko, edo lehenengo, pelikula bat defendatzeko egiten dena da dosier bat egin. Orduan, dosier horretan erakustu zu bisualki nola izango den pelikula hori. Eta horretarako nik ilustrazioaren erraminta daukat. Orduan, horren bitartez ere, horregatik ere lortu ditut altxatzea egin dituan pelikulak. Ze kapasa nintzen
erakusteko ekoizlei zer egin nahi nuen erabatean, ez? Orduan, diotzu dana, osea, bai preprodukzioan, bai produkzioan, rodajean, beti haukat kuaderno bat, joaten nahi marrazten da, ez da behitu hemen, ez dakiz ere, ez dakiz ere, bat, hau da nahi duan planoa, ez? Plantak dena, eta gero postprodukzioan ere, ikusten ez diren gauza asko, gero berdiseinatu behar dira, efektu bereziak, eta bar. Orduan, enaiz ilustratzaile moduan bizi, baina nire lana ilustratzen bizi dut hori bai. Eta ez jakitasunaren aldetik, segiten duzu lehenengo, historioa pentsatu edo ilustrazioa egin? Egiten dut paraleloki. Ni, bueno, pelikula bat atera daiteke ideia batetatik, abesti batetatik, irudi batetatik, liburu batetatik, ez? Idatzi batetatik, letra batetatik. Inkluso amets batetatik agian, hori da, bai. Baina ametsa adibidez bisuala izaten da, ez? Orduan, nire kasuan, niretzako, ni beti abiatzen naiz puntu bisualetik. Badago irudi bat, non nera batean zerbait kitxikatu egiten dit, zerbait horregatik emozionatu egiten ez, eta hau interesgarria da, ez? Ideia hau honek joaten naiz desarrollatzen, eta bar. Orduan, idazten hasten naiz sinopsi bat, eta joaten naiz ilustratzen. Eta paraleloki joaten naiz gidoia desarrollatzen, eta aspekto bisuala ere horren bilakaera egiten, ez? Eta, bueno, netzako da prozesu paralelo bat. Ze guai. Azkenan ikutzen dituzu arte disiplina ezberdin asko, ez? Eta badakigu ere musika talde baten parte izan zarela, edo bazarela, ez dakit horren inguruan zerbait komentatu nahi duzu, inkluso zinemagintzan ere hori musika, soinua kontuan hartzen duzu. Bai, bueno, zineak berez aglutinatze ditu arte ezberdin asko. Ez dakit hortzak nire taldea artea konsideratu daitekeen, baina, bueno, gure pretentziorik gabe egin genuen proiektua da, justo gaina pandemian izan sortu genuena lagun batzuen artean, eta, bueno, desahogatzeko egiten dugu, nik egiten duena da oiukatu, eta jazta, eta hor ere historia kontatzen ditutera batean, besti bakoitzak bauka bere historia, letrak nik idazten ditut eta, baina, bueno, ez dugu jendeak jendearen gustoko izateko egiten. Osea, gustatzen bazizue, oso ondo, eta ez bazizue gustatzen, hobeto igual. Oso ondo. Pixkat aipatu duzu hori, errementari izan zela zure film luzeetako lehenengo bat, ez? Ez dakit, badakigu sari desente jaso zenituela, Donostian, Eslovenian, Goian, Portugal, eta balda zuretzat bereziena edo saririk bereziena? Bueno, errementari izan zen nire lehenengo luze metraia. Horren aurretik egin nituen, ez dakitzen bat, 15 labur metrai eta bar, eta errementari lehenengo izan zen. Niretzako igual bereziena izan zen, bueno, berez ez genuen irabazi, baina egon ginen finalista moduan, Sitxesen. Bai, irakurri dugu bere. Publikoaren sariaren bigarren postuan geratu ginen, eta niretzako horraia llegatza izan zen la hostia. Izan zen oso estreno polita, azkenik lortu nuen nire pelikula egitea, nire txikitako ipuin kutxunan oinarrituriko ipuina, Patxi Errementaria zen, bai nire txikitako ipuini gogokoena, eta bueno, hori 8 urte eta gero pantailara eramatea eta estreinatzea, eta hori izan zen izugarria. Osea, 8 urte ibili zinen pelikularen atzean, pentsatzen, grabatzen, ez? Bueno, gehien bat dirua bilatzen. Bueno, ja, hasi, lehenengoa izateko. A ber, idazten duzu, ideia daukasunetik, rodajeko azkenengo egunera arte, joaten zara beti gidoia eraldatzen, aktoreekin hitz egiten, eta bar. Inkluso montajean ere gauzak aldatu egiten dira. Baina hain luzea izaten da normalean preprodukzioa dirua bilatzeagatik. Beti da hori astunena eta luzena eta zaiena, hori erraza balitza, imaginatu. Mundu dana izango zen zuzendaria, ez? Hori da. Bueno, edo denak izango inateke nahi duguna. Hori bai. Azkar. Eta
Bueno, kasu honetan errementariren generoa, bada fantasia eta beldurra, ez? Oso beltza omen zara zu, ez da? Bueno, bai, ikusi, ez nola noan, bai, a ber, bai, nik uste, egia da niri juntasun mundu hori gustatzen zaidana, dela mundu hori gehien gustatzen zaidana, munstruen mundu guzti hori, ez? Niretzako fantasia eta munstruen eta mitologia eta mundu oniriko esperpentiko guzti hau, ez dakit, erabatean representatu hori sentitzen naiz beti, ez? Fantasia eta mitologia eta munstruak representatzen dute gizateriaren ametsak, iluntasunak, argiak, prejuizioak ere, ez? Erabatean beti munstro eta itxusitasun horren atzean zer dagoen, ez? Zer egiten du zerbait itxusi, zer egiten du norbait munstro, ez? Eta, bueno, ideia guzti horiek beti interesgarriak iruditzen zaizkit, eta gero bisualki pila bat gozatzen dut mundu horiek diseinatzen, ez? Eta iratiren kasuan, bada fantasia iluna, baina gero punto legendario hori dauka, non saiatu nintzen euskal mitologia ni txikitatik hainbeste maite izan dudan hori, eta askok maite dugun hori, edo horri omenaldi handi bat egitea. Eta bereziki ama Jainkosari, Mariri, ez, sehatzen egiten alik eta pelikula epiko eta hondiena, eta bueno, eta herritik jasotako hori herriari ematea, ez? Eta bueno, nik uste feedbacka gutxi gora bera ona izan da, así que posik. Oso ondo. Eta, bueno, irati komentatu duzula, ere aipatua izan da ez, Euskaraz orain arteko film ikusiana izan dela, 155.000 ikusle baino gehiago dituena, eta lehenago postu horrek handia filma izan zuena, ez? Nola bizitzen duzuzuk zure pelikula izatea euskarazko ikusiena? Bueno, lehenik eta behin pozik, ez? Harrera inpolita izatea, ez dago sari hobeagorik, ez? Azkenean guk historia kontatzen ditugunok, egiten ditugu historiak publikoarentzako, eta publikoak bere hartzea, edo publikoak historia horiekin gozatzea, edo konsumitzea, hori da guretzako importantenaz. Eta hor badago gauza bat, nik uste, jende asko beti izate, fantastikoa, segatik dituzu fantastikoa, hori da gauza genero bat, igual badirudi frikientzako gauza bat dela, baina, karo, eske gero, da takilan dagoen generorik takilleroena. Osea, pentsatu Marvel, pentsatu Señor de los Anillos, Harry Potter, horiek guztiak fantastikoak dira. Edo beldurrezko pelikulak beti dira oso takilleroak. Jende asko du guztoko hori. Kontua da, kanpokoa kontsumitzen dugula beti. Eta gainera, egitegu kanpokoa, ez daukala zer ikusirik gurearekin. Eta igual jende bati ez beldurra pasatzen gustatzen, ez? Baina bai igual fantasia edo hemengo gauzekin erlazionatuta dagoen zerbait gustoko du. Eta ikustean nola, hemengo jendea joan den ikustera fantasiasko pelikula bat nik uste, eta gozatu duela horrekin. Normalean, kanpoko igual pelikula bat ez lukela gozatuko, ez duelako hori, Spiderman edo Kapitan Amerika, holako zerbait ikusi nahi, batean aurkitzen, eske nik ez dut normalean fantasiasko pelikularik ikusten, baina gustatu zait. Eske igual ez zaizula gustatzen fantasiako, ez dela ez zaizula gustatzen fantasiasko generoa, baizik eta ez dagoela. Ja, ez zarela ikusten representatuta gian por un Kapitan Amerika. Eta honekin behintzat lortzen duguna, esatzuzuk esan duzuna, ez? Hemengo gauzetaz gain, hemengo hizkuntzaz jabetzea, ez? Eta gozatzea sinemaz euskaraz, ez? Hori ere paper handia daukazu hor, ez? Hizkuntza aldetik, leku handia egin diozu euskarari zure pelikuletan, eta gaztelaniaz egin zenezakela pelikula, baina ez, euskaraz egitea aukeratu duzu, zergatik? Hori askotan galdetzen didate, eta erantzuna zergatik ez, lehenengo, eta bigarren, eske, logika aplastanteagatik. Osea, berez, hori egin izango ez, ez dakit, ingelesez edo gazteleraz egin izango manitu, izango litzateke bakarrik diruagatik. Fin. Ordan, nik ez dut
zinea diruagatik egiten dut lehenik eta behin, historia kontatzeko, barruan dituan gauzak partekatzeko, nire kultura partekatzeko, nire historia gainera daude oinatutak gure kulturako historietan, eta nola egingo ditut orduan, ez? Hori da niretzako logika. Gero aparte ere dirua irabazten dut, ogia erosteko, ez? Eta alokairua ordaintzeko. Baina planteatzen dituanean historia hauek, logikoki, hizkuntza horretan izan behar dute, eta bestera batean izango litzateke esperpento bat, izango litzateke gauza oso arraro bat, traizio bat, gauza oso itxusia. Gertatu zait, ja errementarin, ekoizleek proposatu zizkiatela, zergatik ez dugu egiten gazteleraz, hola, casting internazionalago bat izango dugu, proposatu zidaten, inkluso, Barden, Benicio del Toro, dana gezurra, noski, eta ez dukenuke inoiz lortuko, patxiz egiteko. Osea, ez da absurdo totala. Ez genuen, ez da dirua hegazkina ordaintzeko, ez dakit, no? Orduan, esan zidaten da, nik buru gogorritzan nintzen, euskeraz, eta punto. Eta polita da ikusten nola gero, pelikula estrenatuta gero, adibidez errementari, Netflixen bitartez planeta guztira llegatu ondoren, nola jasotzen dituzu tuit asko, edo irakurtzen dituzu, esaten, eta hizkuntza ze berezia, ez dut inoz horrelakorik entzun, ze polita, ze esotikoa, ze egiazkoa, ez? Baten ematen dio, beste gozat pelikulari. Orduan, horrek bere zentzua badauka, baina hor ja afirmatzen da, ez. Bai. Eta ematen dio zentzua pelikulari, baina baita pelikulak euskarari, ez? Osea, ez dela, duela ez dakizen bat urte daukagun zerbait, eta galtzen ari dena, baizik eta sin mas. Euskaraz ere egin daitezkela pelikulak, artea, eta dena delakoa, eta behar duela gaurkotasun bat, eta ezinbestekoa dela ere, adibidez, fantasiazko, euskarazko pelikulak izatea, ez? Hori da, azkenan euskaraz bizi nahi badugu, eduki behar ditugu euskeraz konsumitzeko gauzak, ez? Azkenan logika. Bai, logika da, baina gero logika ze buru gutxitan sartzen den, ez? Bai, eta normala da ere, azkenan gizarte gehiena gazteleraz bizi da, eta dauzkagun kontsumitzeko gauzak gehienak gazteleraz dira, eta erronka handia da, eta borroka bat izan ez beharko lukeen hori borroka bada. Eta orain dela gutxi entzun nuen esaldi bat da, elebiduna garela, zorionez edo zoritzarrez, ez? Azkenean elebidunak izatea ere aukera hori dago, euskaraz ikusi daiteke, baina nola gaztelaniaz ere dagoen, gaztelaniaz, ez? Azkenean bizi modu horretan gaude, ez? Gure kasuan adibidez, behartzen gaituzte pelikulak bikoizten, ez? Baina ez dago kolorerik. Norbait ikusten gauzu pelikula bikoiztuta edo jatorrizko hizkuntzan, eske nabarmentzen da inbeste kalitatearen kontua. Oso ondo. Pues igual, aprobetxatzen dugu galdetzeko ea zelan ikusten duzun gaur egun euskal zinemagintza, eta hitz egin dugu ere erreferenteetaz, zure referenteak bere momentuan Hollywoodekoak zirela, urrunegiak, eta azkenean gaur egun gazteek adibidez ze referente dituzte zinemagintzan. Ni gaztea nintzenean, ja naiz gaztea, Hollywoodeko zuzendarietaz aparte, hemengoak ere baneuzkan erreferente, baina hemengoak ez zuten egiten euskeraz. Ales de la Iglesia edo Enrique Urbizu, Bilbokoak, Madrilera joaten ziren, bere haien filmak gazteleraz egiteko El Día de la Bestia, edo Todo por la Pasta, ez? Orduan, ni neus neukan erreferente horiek, eta bai laburmetriak egiten joaten egin ahala, bideo horietan atera ziren, Asier Altuna, Telmo Esnal, Aupa Etxebeste bezalako pelikulak, Moriartiak, ez? Joan zirela, pixkat bia hori irekitzen. Nik uste, orain, igual ni izan daiteke referente bat, imaginatzen dut, gazteentzako, Esti Urresola, ere izan daiteke referente bat, ez?
Bueno, nik bai ikusten dut, geroz eta gazte gehiago ari direla laburmetraietan euskarazko generozko gauzak egiten. Hori baina nabaritzen da. Orain badago tarte bat, non, bueno, hemen daude orain incentibo fiskalak eta bar, eta euskal zinemaren industria gora doa, baina egia da film euskaldunak ez daudela asko. Aurreko urtean bi egon ziren bakarrik, bai, euskal zinema, pila bat igotzen ari da, ez? Baina zer da euskal zinema, zine basko, ez? Deitzen zaion hori. Baina ez euskaraz dana, ez? Hori da kontua. Ordan hori aurreko urtean bakarrik egon ziren bi film. Datorren urtean estrenatuko dira nahiko, datorren urtean ez, aurten. Nire hurrengo pelikula Gaua, Kixiren Karmele, Sainuderen Sakamantekas, badatoz pelikula gehiago, nik uste datorren urtean oparagoa izango dela, baina egia da, nik uste hau gutxinaka joango garela ikusten. Eta oraingo gazteek, igual hoiek bai egingo dutela zine euskaraz. Bai, badirela pizka bat euskararen etorkizuna, ez? Eta, bueno, euskal zinemaren etorkizuna. Guk irekitzen ari garen bide hau, nik uste gero ikusiko dela. Bai. Eta, bueno, aipatuko dugu orain ere pizka bat, ja komentatu duzulazuk, zure hurrengo filma, aprobetxatu pizkat hori, Gaua izango da, ez? Orain dela gutxi grabatu duzuena. Bai. Nola joan da grabaketa? Urte hasieran hasi ginen, urtarrian, amaitu martxoan. Eta, bueno, bada, 17. mendean zegoen inkisizio mundu hori sorginkeria, ez? Asko denok ezagutzen duguna, Zugarramurdi, Logroñoko prozesua, eta mundu horretan pixkat oinarrituta, gehituz euskal mitologiako gaueko izakien mundu hori, fantasia iluneko film historiko bat, ez? Eta rodajea, gogorra izan da, imaginatu, neguan, gauez asko grabatu dugu, basoetan, hemen Albertiara igo ginen, justo euriagin eta gero, eta traktore batzuetan igo behar izan genuen material guztia, oso divertigarria izan zen. Eta, baina, Txori batek kaka egin dit. Horrek sortea ematen du. Espero dut azterketarako sortea izate. Fijo, baiet. Barkatu, Pau. Lasai. Bueno, hori errazkentzen. Hori, eta rodajea eta gero, orain, ja montajea amaitu indut, postprodukzioan gaude, eta udazkenean estrenatzeko daukagu. Ze ondo. Eta zeintzuk dira aurreikuspenak? Zer nolako aurreikuspenak dituzu film berriaren inguruan? Bueno, hori ez dakigu inoiz. Ez da, zer gertatuko denez. Hori, espero jendea gustoko izatea, eta ea nola doan aretoetan, orain aretoak pixat ahul daude, ea lortzen dugun jendea aretoetara eramatea, eta gero, jendeak gozatzea gehien bat. Hori da. Eta noiz edo non ikusi ahalko dugu? Estreinaldia noiz izango da? Bueno, lehenengo filmak estrenatzen ditugu festivaletan, orduan udazkeneko zirkuitoan estrenatuko dugu lehenengo, baina gero ere udazkeneko amaieran estrenatuko da areto komertzialetan. Oso ondo. Han izango gara, orduan. Komentatu nahi genuen ere, zure pelikuletan pertsonaia importanteetakoak, bereziki igual iratin, emakumezkoak izan direla, eta zentzurretan ea ze figura femenino indartu nahi izan dituzun edo? Gertatzen zait, hori gerora ikusi dut, Gauan ere protagonista emakume bada, eta agertzen direnia pertsonaia guztiak emakumezkoak dira. Iratin agertzen da, Irati da protagonista, Enekorekin partekaturi, baina gero Mari dago ere, Zere, eta Honeka, eta Luxa.
Dardarren ere emakumeak daude, gainera Dardarren ipuinan oinarritutako laburmetrai bat da, baina hor gizonezkoak dira, eta ni emakumezkoak jarri nituen. Eta inkluso errementari niretzako dagoen pertsonaiarik indartsuena Uxue da. Porque berez daude errementaria eta demonioa daude haien artean bronkatan, eta era batean da Uxue da hor sartzen dena eta hori deskongestionatu egiten duena, eta inkluso bere obarioengatik infernura joaten dena, ez? Osea, eta ez dakit zergatik. Osea, ez da gauza nahi egiten duan gauzat, gero noski baietz, gero hori ja idazketan nagoenean desarrollatu egiten dut, eta zentzu bat ematen diot. Baina ez da daukadala olako kruzada bat, edo ez, ateratzen zaitera naturalean, bueno, iruditzen zaidalako pertsonaiek interesgarriak direla. Ba, pixkat ere logika, ez? Euskararen alderdi berdina bezala, ez? Osea, azkenean zergatik ez, ez? Hori da, bai. Eta aprobetxatu nahi genuen ere, pixkat zinema mundua barrutik gehiago ezagutzeko, eta galdetu nahi genizun ea rodaje batean ea dagoen zerbait zehatza kontuan hartzen duzuna edo zaindu nahi duzuna, pixkat kontatzea nolakoak izaten diren rodajeak, aipatu duzu nolakoak izan ziren apur bat gauaren rodajea, izan zela abenturilla, baina bueno, beste kasu batzuetan, laburmetraietan eta bar, hori zer gustatzen zaizun zaintzea eta kontuan hartzea. Ba, bitu nire gertatzen zait, egiten dudan generoa dela fantastikoa, baina beti saiatzen naizela pelikulak izatea fisizidade handia. Osea, egiazkoa izatea. Horregatik, joaten naiz, saiatzen naiz beti lokalizazio erreletan rodatzen, ze horrek ematen dio egia, ez? Pelikulari bat ematen dio trasfondo bat, ematen dio bizia, ez dakit nola esan. Adibidez, plato batean grabatuko banitu, basoko eszenak, igual lortuko nuke, imaginatu dauka sekulako dirutza, ez? Igual lortuko nuke rollo Los Anillos del Poder bezalako sekuentzia horiek, direla ikaragarri ederrak, baina ia adimen artifizialaz egineko zerbait dirudite. Hain dira perfektuak, hain dira... Eta niri gustatzen zait imperfekzio hori bilatzea ere, ez? Bilatzea lokalizatu batzuk non ja dauden elementu asko, aberastasuna ematen diotenak pelikulari. Orduan, ni saiatzen ez beti fantasia eta onirikotasun hori mantentzen, baina gero ere batean fisizidade hori ere. Eta, bueno, hori da, horregatik borrokatzen dut, erabatean. Eta gero bestalde batetik ere gustatuko litzaidake jendeak baloratzea, pelikulen atzean dagoen lan handi hori, ez? Askotan jendeak esaten du, eski oso garestia da zinearen sarrera, 7 euro, ez dakiz zer, baina gero kubata bat hartzen duzu, eta 10 euro gorentzitu ziren, ez? Eta, film batek emate izuna da, beste mundu batera bidai bat, beste pertsonai batzuen bizitzea, eta, hori lortzeko, kasu batzuetan 8 urte, lan. Gero, ja, aurrengoa izan ziren 5, eta aurrengoa 3, baina urteak dira, ez? Eta jende mordua lanean hor, eta gustatuko litzateke jendeak jakitea eta baloratzea hor atzean dagoen lana. Hori da, bai, hori da artisau kontuak bezala. Osea, ikusten dugu taza bat 20-30 eurogatik, eta ze garestia gaina gero bagoa 8 eta, en fin, betiko kontua, ez? Olakoak garela oro har. Bai. Eta gero ere irakurri dugu, zure arreba eta zure lagunekin, bueno, Eliasekin lan egiten duzula. Zuretzat, zer da zure egunerokotasuneko pertsonekin lan egitea edo zer ematen dizu? Bueno, ni saiatzen naiz mantentzen eroso nagoen jarretzut lanean eroso mantentzen nagoen ekipo horrekin, ez? Jende asko, adibidez, Gorka nire argazki zuzendaria da berdina lehenengo laburmetraietatik. Orduan, horrek konfidantza bat ematen dit, berez, ez da arazoak ekarriko dizkidaten pertsonak, ez? Niretzako pelikula bat da arazo oso handi bat. Pelikula baten, honek Guillermo del Torok esaten du,
pelikula baten estado naturala da ez existitzea. Hain da zaila bateratzea hainbeste faktore horiek, hainbeste jende, hainbeste diru, berez dela esfortzu titaniko bat olako gauzat sortzea, ez? Orduan, berez, naturalki, ez luke existitu behar. Orduan, hain da handia arazori, aurrera eraman behar dugun arazori, nik espero dudana ekipoaren gatik da ez arazoak ekartzea. Baizik eta arazoa konpontzea, ez? Denon artean arazori konpontzea. Orduan, nik ezagutzen dudan jende hori horrek ez dizkit arazoak ekartzen. Ezagutzen ditualako, gainera, haiekin beti lan egiten dudalako, eta haien artisautza, haien talentua jasagutzen dudalako, eta horrek egiten dudalako ere pelikula haundi. Eta batera zoazela, ez? Hori da, azkenean, bai. bakea jarraituz eta mantenduz, kontu hori, ez? Aurrera eramatea eta eskertzen da horrelako jendeare gurekin egotea. Eta gero, ni entzuten jakiteare, ez gero zinema ere da oso gauza jerarkiko bat, non oso fascista esan daiteke ere, esan ni naiz hemengo kaudilloa eta nik esandakoa egin behar da, baina bilatu behar da ekilibrio hori, ez? Non jendeak aportatu dezaken, ni jendea entzuten dudan, eta denon artean bide zuzentasun hori, horregatik nahi zuzendari, ez? Bide bat bilatzen du zuzena, baina denon bideak batu zera batean. Hori da, baina, ezagutu zaitugu gehiago, ikusten dugu bihotzonekoa zarela, oso hemengoa zarela. Edo gezurti, gezurti hona. Hau ez da, elkarrizketa bat gezurrak esateko, Hemen naturala izan bazara, eta ikusi zaitu oso naturala zarela, asko defendatzen dituzula hemengo gauzak, eta pilo bat eskartzen dizugu. Eta nik uste dut honekin amaitutzak emango dugula, ez dakit zer geratu zaizun komentatzeke, edo... Ez, oso gustera egon naizela. Eguzkia atera da. Ikusi zaitut, Baina oso gustera. Mil esker, Paul, eta hori, placer bat zu pixkat gehiago ezagutzea, eta ikusiko gara... Indartxutik. Indartxutik. Eta, gure aldetik, Amalur, txoriaren kaka eta irurok, eskerrak ematen dizkizuegu, eta horrengoan ikusiko gara, ez? Bai. Bueno, Ebi, tu que puto asco, tío.